Bueno. Bueno, sartuko dira. Ea, aurrera, bai. Oin bai. Nere. Garbi, Garbi. Julen. Dauz batzuk desordenaute, eh? Ibáñez eta Hernando. Ah, vale. Vale, vale. Bai. Vale, topetan dabiz. Bai. Merkar, baten batzuk hemen dauz, ez? Zurea barne. Arratsalde on. Arratsalde on guztioi. Gaur, 2023-2024 ikasturteko batxilergoko bigarren mailako ikasleen agurra ospatuko dugu. Beharbada, urteko momentu berezienetariko bat guztiontzat. Ikasle, familia zein irakasleontzat. Hasiko gara. Buenas tardes a todos. Hoy celebramos la despedida de los alumnos y alumnas de segundo de bachillerato del curso 2023-2024. Sin duda, uno de los momentos más especiales y emotivos de todo el año, para todos, para las familias, profesores, pero sobre todo para los alumnos y alumnas. Zuok zarie ekitaldi honetako protagonista nagusiak. Jarri zaiteze zutik, mesedez. Gora. Horra hor, zuen ohorez, agurra. Aurrera, mesedez. Dantzariok. Jarri altzarie. Lehenengo eta behin, Elizbarrutiko ikastola izanda, Aritz Luzeak ikastolako pastoral arduradunak hasiera emoten lagunduko deusku hausnarketa txiki bategaz. En primer lugar, como centro diocesano que somos, Aritz Lucea, responsable de pastoral de la ikastola, nos va a ayudar a hacer una pequeña reflexión. Arratsaldeon. 21. mendeak laurdena beteko dau laster. Bizi dugun gizartea globala da eta egunero aldatzen dabil. Aurreko hamarkadatan ezagutu dugunak ez dauka gaur egungoaren antzik. Anitza da testuinguru kulturala eta zientzia eta teknologia dira errealitatea azaltzeko paradigma bakarra. Begi bistakoa da ongizatearena deritzon gizarte honetan danok ez daukagula lekurik. Nabarmenak dira pertsonen, herrien eta herrialdeen artean dagozan desberdintasunak. Entre nosotros crece también el discurso antimigratorio. Vivimos una crisis de valores, un consumismo enfermizo. Gizakion duintasuna bera be jokoan dago. Printze txikiak esaten euskun basamortuko gauzarik ederrena dala edonon ur putzua egon daitekeala. Lo hermoso del desierto, nos decía el Principito, es que en cualquier parte esconde un pozo. Bai Artxandape eta bai Begoñazpi ikastolan, guraso askogaz batera, errealitatea gaur egun ohikoak ez diran begiakaz ikusi daizuen saiatu gara. En este contexto de anemia cultural y espiritual, hemos querido mostraros que se puede mirar la realidad también con otros ojos. Hemos intentado, en medio de toda esta vorágine, situaros en un nivel que os permitiera haceros preguntas, acercaros a la trascendencia, a que descubráis cuál es vuestra propia misión personal, a que entendáis y asumáis la tarea de vuestra propia vida. Zuen ahalmenak guztiz garatu daizuezan saiatu gara, euren adierazpenik gorena lortzen. Hemos intentado abriros la mente también a una serie de preguntas vitales, últimas. Nor naz ni? Zer izango da nire buruaz etorkizunean? Nondik nator? Nora noa? Zergaitik eta zertarako dana? Azken baten, gizakiok gure buruari egin ahal deutsagun itaunik erabakigarriena, hauxe da. Historia guzti honek eta gure bizitza historia honen erdian badauka zentzurik nora garoaz honek danak. Porque la pregunta humana más decisiva es si toda esta historia y nuestras vidas en ella tiene algún sentido y camina hacia alguna parte. Erantzunak hainbat izan daitekez. Algunas personas compartimos una serie de respuestas, creencias, lenguajes, universos simbólicos y nos identificamos como grupo. Es el caso, por ejemplo, de los creyentes cristianos. Los cristianos creemos que Dios se revela en la historia y nos dirige hacia un mundo mejor, un mundo libre, donde cabe toda la humanidad. Jainkoaren erreinua deitzen dugu guk. Un mundo donde hay sitio para quien se juega la vida en una patera. Un mundo donde hay sitio para ese niño que llora en una salita mientras su ama aprende nuestro idioma en la sala de al lado. Un mundo donde todos podemos disfrutar de la belleza de un amanecer o ver el mar como lugar de descanso y no como el lugar donde probablemente vayamos a morir buscando una vida mejor para los nuestros. Kristauak, gizakiak libre sortuak garela sinisten dugu. Libre eta duintasun osoz. Jainkoak berak emondako duintasunean. Eta beraz, libreak garelako, gure esku dagoela erabakiak hartzea, danok bizi ahal izateko moduko mundua eraikitzeko. Entendemos la libertad como opción fundamental, como poder de autorrealización, como libertad de lograr nuestra identidad. Ezabatu eta ukatu ezin dan askatasuna. Así explicaba su experiencia Viktor Frankl, psiquiatra austríaco, que fue prisionero en un campo de concentración nazi al que finalmente sobrevivió. Los que estuvimos en campos de concentración recordamos a quienes iban de barracón en barracón consolando a los demás, dándoles el último trozo de pan que les quedaba. Puede que fueran pocos en número, pero ofrecían pruebas suficientes de que al ser humano se le puede arrebatar todo salvo una cosa, la última de las libertades humanas, la elección de la actitud personal para decidir su propio camino, por muy adversas que fueran las circunstancias. Bere halakotasunean bizi gara, galapan, eguneroko estutasunetan, ez daukagu gelditu eta gure barruan begiratzeko ia aukerarik. Gure buruari galdera existentzialak egiteko denborarik bez. Erreferenteak galdu doguz eta zientzia eta teknologiaren garapenak ez dau neurri bereko aurrerapenik ekarri barnekotasunean eta kultura emozionalean edo sozialean. Hemos intentado, siguiendo el modelo que nos propuso Jesús de Nazaret, mostraros que un mundo más humano y amable es posible, que es posible una vida más digna y sana para todos, empezando por los últimos, por los que siempre se nos olvidan o no queremos ver. Hemos intentado mostraros, y esperamos haberlo conseguido, que también nos interesábamos por vosotros, que estábamos dispuestos a atenderos cuando nos necesitabais. Desde que entrasteis llorando con 2 o 3 años, hasta que marcháis hoy, igual llorando también. Y si no, ya lloran aita y ama, que alguno ya hemos visto también llorando. Zuen txanda da orain, ez izan beldurrik injustiziak salatzeko. Hurbildu gure gizartean baztertuta dagozanengana. Salatu faltsukeriak, ez galdu duintasuna, izan libre, egin lan gizaki guztien askatasun eta duintasunaren alde. Ahora os toca hacer uso de vuestra libertad y reconstruir la dignidad de este mundo herido que os vamos a dejar. Erakutsi gura izan deutsuegun bide hau, bizitzeko modu hau, zuontzako be zentzuzkoa izatea espero dugu. Eta lagundu daitzuela, bizitzak ekarriko deutsuezan basamortuen erdian, bertan be ur putzuak topatzen. Kontatzen ze ederra den itzultzea, utzidazu kontatzen malko urdinen artean, utzidazu kontatzen ze ederra den jakitea, maiteko zaitudala itsasoaren beste aldean, utzidazu kontatzen izarren artean, utzidazu laztantzen hiru akorde hauetan, utzidazu kontatzen ze ederra den zu ikustea, utzidazu kontatzen. Ze ederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera, ai, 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 han zuen fede guztiei eustea, zuen min malkoak baretzean. Utzi iezu kontatzen behin ume zirela, amestu zutela itsasoaren beste aldeaz, hegan egiteko hegoak bakean bizitzeko, ez dute besterik nahi gaur gurekin dantzatzeko. Ze ederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera, ai, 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 han zuen fede guztiei eustea, zuen min malkoak baretzean. Ze ederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera, ah, zuen fede guztiei eustea, zuen min malkoak baretzean. Ikastolan hasi zinienean, zuen heziketaren erantzukizuna gure esku hartu genduan. Nelson Mandelak esan eban, hezkuntza dala mundua aldatzeko eduki daikegun armarik poteretsuena. Orain, ikasitakoa munduari erakusteko momentua heldu da. Familiak eta ikastolak emondako baloreak munduagaz elkarbanatzeko momentua. Mundua aldatzeko momentua. Cuando empezasteis en la ikastola, adquirimos un compromiso muy grande, ya que vuestra educación quedaba en nuestras manos. Nelson Mandela dijo que la educación es el arma más poderosa que puedes tener para cambiar el mundo. Y ahora ha llegado el momento de enseñarle al mundo lo que habéis aprendido, de difundir los valores que entre vuestra familia y la ikastola os hemos intentado inculcar. El momento de cambiar el mundo. Ekitaldi hau eskerrak emoteko aukera be bada. Ikastola pertsonaz osatuta dago eta guztion artean aberasten gara. Ikasle belaunaldi bakoitzak bere eragina dauka gugan eta eragin horrek aberastu egiten gaitu, urtez urte. Eskerrik asko zuongandik ikasi dugun guztiagaitik. Esta despedida también es una oportunidad de dar las gracias. La ikastola se compone de personas, personas que aprendemos unas de otras. Cada generación de alumnos y de alumnas deja una huella en nosotros y esa huella nos enriquece. Gracias, por lo tanto, por lo que nos habéis enseñado. Gehienok 2 urtegaz sartu zinen ikastolan, beste batzuk nagusiago. Ordutik hona denbora asko pasatu da. Zelakoak zinen orduan? La mayoría empezasteis en la ikastola de pequeñitos, otros un poco más tarde. Ha pasado mucho tiempo. ¿Cómo erais entonces? Gogoratu daigun. Vamos a recordarlo. Oroitzen naiz lehen txikitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Lehen bostetan jolas parkian, ontxo esnako holtza gainean, zelako zortian eria, betikuekin jarraitzia. Denbora igaro arren, ohiturak. Gogoratzen naiz lehen txikitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Oroitzen al zara txikita nola geunden egun osoa jolasten, eskuak zikin baina arazo barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txuletak poltsikoan tolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, ta ez naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa ta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, ta ez naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa ta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna. Nahiz ta kanak agertu buruan, nik beti izango dut ume bat barruan. Pintxo pintxo abesten, eta orain goizeko pintxoak ez ditate errezak hau gainetik kentzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina malmusu batek dena sendatzen zuen. 10 urtekin astronauta bat izan nahi, ta orain zerua ikutu gabe izarrez inguratzen naiz. Begira ze ondo gauden orain, batzutan negar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, ta ez naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa ta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, ta ez naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa ta ez da bueltatzen. Ez dela bueltatzen. Oroitzen al zara txikita nola geunden egun osoa jolasten, eskuak zikin baina arazo barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txuletak poltsikoan tolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta ez geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta ez geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Original izan gara. Uste dut oraindik ez dizudala galdetu, zergaitik mantentzen nauzu zugandik gertu. Dena gezurra dela batzutan sentitzen dut, baina zenbat maite dut. Denbora badoa ta gu bere alboan, emozio guztietatik ikasten. Oraindik zurekin amets egiten dut, etenik gabe. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, ta amaitu aurretik bizitza agortu. Dena azkarregi doa, dena ezin ulertu, erori baino lehen heldu idazu estu. Lorik ezin hartu, negar ere egiten dut, amildegitik gertu, baina zure aurrean argien artean laguntzen didazu arnasa hartzen. Oraindik zurekin amets egiten dut, etenik gabe. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, ta amaitu aurretik bizitza agortu. Egun ilunetan zein gozoenetan, sutan gaudenean edo itzalean. Egun ilunetan zein gozoenetan, bizi dezagun bizitza. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik. Gero esango dabe, DBH batxilergoan juergarik ez dugula egiten, eh? Venga, bide honetan, aitak eta amak be, zuen egun alaiak, tristeak, abestiak, euskerazko lehen berbak bizi izan dabez, ilusioz eta itxaropenez. Eurei esker heldu zarie honaino. Zer pentsatuko eta sentituko ete dabe zuen gurasoek orain? En este camino, aita y ama han vivido con gran ilusión y esperanza vuestros éxitos, tristezas, alegrías e incluso aquellas primeras palabras en euskera. También gracias a ellos habéis llegado hasta aquí. ¿Qué es lo que sienten ellos en estos momentos? Vamos a escucharlo. Etorri mesedez. Gurasoak, kalekoak. Bakoitzak bere altuerara ajustatu apurtxu bet mugitzen, bale? Venga, ba. Kaixo. Zorionak, chicos, chicas, primero por haber llegado hasta aquí, que ya es una, yo creo que declaración de intenciones bastante importante, ¿no? Yo creo que es lo más importante que habéis hecho hasta ahora, salvo que tengamos algún héroe por ahí, haya salvado a alguien de morirse ahogado o haya ayudado a alguien a, no sé, a rescatar a alguien en el monte, ¿no? Ayudar a una aitite a pasar la calle, eso no es de héroes, ¿eh? Tampoco os vengáis muy arriba, ¿eh? Pero bueno, bromas aparte, lo primero, o lo bueno de todo esto, está en lo diferente que habéis comprobado que os ha recorrido estos años, ¿no? Todos habéis llegado hasta aquí, pero cada uno de vosotros lo habéis hecho llegando de una manera distinta a esta primera, creo, que gran primera meta. Pero también lo habéis hecho con cosas en común, ¿no? Seguro que os habéis esforzado, unos más que otros, también es cierto. También es cierto que os habéis respetado, que habéis compartido incluso algún examen, que eso no se puede. Y habéis entendido de qué va esto, ¿no? De perseguir algo, ¿no? De tener objetivos, aunque aún todavía alguno, pues no sepa dónde va a acabar el curso que viene, ¿no? Pero repito que esto ya es una declaración de intenciones por vuestra parte, el haber llegado hasta aquí, y creo que merece un zorionak. Bueno, ba, bai, arratsaldeon guraso, irakasle eta gazteoi, eta bai zorionak, ez? Bizitzaren etapa garrantzitsu bat ixten ari zarie eta beste pauso handi bat be bai emateko prest zauzielako. Zorionak eta eskerrak, irakasleoi. Urte guzti hauetan egunero gure seme-alaben bidelagun izan zarielako eta badakigu beti ez dela erraza izan, ezagutzen duguz. Oso maitagarriak, oso zintzoak, oso langileak, oso majoak, ia beti, ia beti. Eta gurasoak ere gurea daukagu, ez? Zuen eguneroko lana ezinbestekoa izan da gure seme-alabak honarte heltzeko eta geuk ere egin dugu gurea, gurasook, ez? Heldu gara gu be bai, momentu honetara. Bide honetan nekeak eta pozak, zalantzak eta ziurtasunak, urduriak eta ospakizunak, bidean suspiro bat edo besteren bat be bai itxi dugu gurasook. Guretariko asko oraindino selektibitateko urduria gainean daukaguz. Badakit ez da deitzen selektibitatea, da use, baina guretzako beti izango da selektibitatea, ez? Baina dena den, orain ospatzeko eguna da eta horretan gagoz. Es una frase hecha que queda muy bien en un discurso como este, pero creo que es acertada. El futuro empieza a estar en vuestras manos, es verdad, ¿eh? En no muchos años nos vais a sustituir en el mundo laboral y al paso que vamos, diría que antes, ¿no? De verdad que os digo que cuando me hablan de inteligencia artificial, me supera, ¿no? No soy capaz de ver más allá de C3PO y del otro robot de la Guerra de las Galaxias, yo lo veo más allá de eso. Y seguro que vosotros le vais a sacar rendimiento a todo esto, ¿no? Y no solamente hablo de hacer un trabajo en 20 minutos con el chat GPT, ni Toma PP, ni Síntesis, ni el otro que pone voz a las caras, ¿no? A partir de ahora, ¿no? Termináis una etapa importante para empezar otra y seguro que os preguntáis que para qué vale, ¿no? No sé, saber cuándo y por qué tuvo lugar la guerra carlista, ¿no? O cuál fue el origen de los fueros, o para qué sirve calcular una elipsis, ¿no? O aprender la tabla de los elementos periódicos. Pero os aseguro que sirve, sirve. Yo también lo pensaba, pero sirve, al final sirve. Lo que tenéis que hacer es mirarlo con perspectiva de futuro. Dejáis, os aseguro, una etapa muy importante en vuestro proceso de aprendizaje. Es bueno tener un mar de conocimientos, aunque sea solamente de un centímetro de profundidad. Ikusi dugu bideoan, ez? Zuetariko asko bi urtetik hona hemen zauzie. Eta zuekaz batera, gurasoak be bai egin dugu bide hau. Ia pardelakaz eta txupeteagaz heldu zineten, bueno, horregaz bakarrik ez. Motxila, mantala, siestarako manta, pardelak, toallitak, aldatzeko erropak, oinetakoak eta kaltzerdia be bai badaezpadan. Udan, badazpada be bai, eguzkitako krema eta bizera, eta hamaiketakoa, osasuntsua. Eta egunero desberdina, anitza, elikagai anitzak eukiteko. Ez? Hori guztia egunero. Ikastolara edo etxetik kanpo bizitzera joaten ginen, ez dakigu ondino oraindik hori ondo. Ikastolara sartu zinen eta listo pentsaten genduen gurasoek, ez? Orain, 18 urtera arte, hemen dagoz eta gu tranquil, denbora asko faltatzen da. Eta pilo bat urte iruditzen zaiguna, hona hemen, heldu jakuna, ez da? Denbora honetan, hainbat gauza gertatu dira. Batez be, lagunak egin dozue, lagun minak, hainbat urte elkarrekin eta hainbat esperientzia elkar banatu dozue. Batzuk ezagunak, beste batzuk sekretuak. Zuen arteko historiak eta horrek betirako altxorra izango dozue. Behin eta behin zuen artean gogoratuko dozuezanak. Gurasoen artean ere laguntasun loturak egin doguz. Batzuk betirako izango dira ziur nago. Eta erlazio hauek gurasoenak ikastolaren inguruan egindakoak dira. Baita ere Begoñazpik daugakan bigarren sedean, Garaizarren. Gela saldutu zarie 3-4 bider. Hori be gertakizun garrantzitsua izan da zuentzat eta gurasoentzat. Gelako gurasoko WhatsAppean inoiz ez dira letra solte gehiago idatzi. Nerea A tokadaz, Nerea B, D, C, zenbat gela dagoz, E, non dago nirea, ez? Zenbat letra eta zenbat gela eta zenbat zalantza. Eta orain bai, gela aldatuko dozuie, orain bai, ez? Gela bakarrik ez dozue aldatu. Galdera garrantzitsu bat daukat denontzat. Nork lortu dau urte hauetan ikastolako txandala osorik eukitea kurtso guztian, behin batean bez piezaren bat galdu barik edo besteren bateagaz aldatu barik. Bidean zenbat praka, kamiseta, sudadera gelditu dira. Nik uste ikastolako txandala ez galtzea ponderatu egin behar dala batxilergo honetan. Puntutxu bat lortu dauen antza. Nik hor ixten dut proposamena. Zuentzako ez dau balio, baina behintzat hurrengoetarako bai. Os habéis tirado aquí, muchos de vosotros, la mayoría, un buen rato en esta ikastola. Muchos hasta 15 años. Algunos aitas recordarán, otros no, porque el centro así era, que para llegar aquí hemos pasado hasta por 3 centros. No digo nada ya cuando llegábamos al bachillerato y entrábamos en el ISTI, que ya ahí te desmelenabas. Ya, en el instituto ya era otra cosa, ¿no? Pero que te reciban de críos y que te saquen de esta manera, pues como os vemos a todos, ¿no? Ya casi algunos con la mayor edad, otros a punto de cumplirla, y que da cosa, ¿no? Es decir, bueno, se han pasado también 15 años para nosotros, ¿eh? También han pasado. Y todo esto que está muy bien no es la evolución más importante. Lo más importante ha sido, por ejemplo, que el centro se ha visto evolucionar a vosotros, no vosotros al centro. Os ha dado las herramientas para que ahora empecéis a construir ese futuro del que hablábamos antes. Habéis formado parte de nuevos proyectos educativos, habéis sido parte activa de los valores que acompañan a la ikastola y vosotros, con vuestra actitud también, sois los que habéis hecho que Begoñazpi creo que sea también una ikastola mejor. Bueno, esto suena un poco chapa, ¿no? La verdad es que esto en este momento puede ser así, ¿no? Pero el centro en su amplitud, entenderme a qué y a quiénes me refiero, os ha visto reír, os ha visto llorar, y no solo porque os hayáis caído en el patio y os habéis hecho un rasponazo en la rodilla, ¿eh? Sino que hay también cosas que emocionan, ¿no? Y que os ha provocado esa sensación, ¿no? Pero el centro ha sido testigo de vuestros corrillos. Para algunos me consta que incluso de ese primer musu, que parecía que no, pero el centro también les veía. Ha sido vuestro cómplice y ya os digo que ahora que no vais a tener vallas alrededor, en más de una ocasión lo vais a echar de menos. Hasta yo lo voy a echar de menos, que llevo, que creo que son con este ya 24 años subiendo a la ikastola y que con todas las extraescolares, baloncesto, fútbol, vamos, que llevo más horas metidas que Mercat, aquí en... Y que Nerea Begoña, que se fue a tener que me fuese yo también. La de horas que hemos echado aquí arreglando el mundo mientras entrenaban, ¿no? También me refiero a los aitas, los críos, nuestros hijos, nuestras hijas, ¿no? Porque al margen del grupo de WhatsApp, también nosotros nos llevamos buenas amistades y eso también ha sido gracias a vosotros. Ikastolak eta irakasleak urte hauetan zuen garapen prozesua bultzatu dabe. Ez bakarrik ikasketetarako, baizik eta bizitzarako ere tresnak zuen eskuetan jartzen. Ikasketa batzuk betikoak izan dira, gure denboran ematen zirenak, ez? Gauza berdina, mate, gazte, literaturako autoreak eta garaiak, historia, kimikako taula periodikoa, berdina, ingeleseko eta euskarazko aditzak, berdinak. Hainbat urte igaro eta gero hor agertzen ziren berriro. Beste gauza batzuk berriak izan dira, robotika, gure sasoian ez zegoen robotikarik, ez? Artetara ere hurbildu zineten, musika, txirula, gitarra, marrazketa, batzuk exito gehiagoaz beste batzuk baino. Baina lasai, ze orain badakigu adimen ugari daukaguzala eta bakoitzak bere bidea daukala ikasteko eta aurrera egiteko. Kirola ere presente egon da, batez be jolastorduan. Arrisku handiko kiroletan trebeak zarete. Nor ez dau eman edo hartu baloikadaren bat edo besteren bat patioan. Horrek be indartsuagoak egingo zaitue. Eta solidaritzaren esperientziak eukiteko aukerak ere izan duzue. Gure inguruan, guk baino aukera askoz be gutxiago dutenen errealitatera hurbildu zarie. Heziketa prozesuan ikasgaiak gain, baloreetan, kristau baloreetan hezitu zarie. Eta eskerrik asko ikastolari eta ikasleei horregaitik ere. Oso lagungarri izango da zuen bizitzarako eta jakingo duzue zuek orain emon ahal duzuen guztia mundu justu bat eraikitzeko. Hori guztia daroazue etorkizunerako. Yo luego volveré a insistir en una cosa, o en ello. Pero como dice andereño Miriam, enjoy. A partir de ahora va a ser inusual que tengáis la cercanía de los maisus y las andereños que os han acompañado hasta aquí. No creo que vayáis a ver a muchos más como Edelweiss tirando de su maleta. No, no creo que esto vaya a ocurrir, ¿no? O que os inviten a un café o a un pincho antes de empezar la clase, ¿no? Kafesnea pintxo bat gure duzue? Bueno, hori gero. Orain historia. Suena, ¿no? Bueno, ya sabéis a qué me refiero. Dentro de unos años, cuando habléis de la Ikastola, hablaréis de las andereños y de los maisus y os aseguro que lo vais a hacer hasta con cariño. Os han exigido, os han apretado, pero yo creo que os han preparado para lo que viene. Azken urte hau, erabakiak hartzeko urtea izan da. Batzuk gauzak argi eduki dozuez, baina gehienak zalantzaka ibili zarie eta oraindinoko hor zauzie. Denbora gutxitan bizi guztirabako erabakiak hartzeko presioagaz ibili zarie. Ezer ziur ez dagoen mundu batean, zer nahi dozuen ikasi ziurtasunez erabakitzeko eskatu deutsuegu. Normala da zalantzak ekitea, lasai. Apurka-apurka dena bere lekuan kokatzen joango da eta datozen urteak oso politak eta interesgarriak izango dira. Etapa oso ona datortzue. Gauza da ikasten dozuenagaz eta egiten dozuenagaz gustora zauziela sentitzea, benetan sentitzea hori. Hartzen duzuen aukerak zuentzat zentzundunak izatea eta hori jakitea. Eta bidean benetan sentitzen baduzue hartutako norabidea aldatu behar duzuela, aldaketa horrek egiteko pausuak eman. Maite zaitugunok zuen ondoan egongo gara. Ikastolan ikasi eta bizi dozuena, gauza onak eta ez hain onak danak, baliogarriak izango duzue, eta bakarrik ikasketerako edo lanerako ez, baizik eta bizitzarako be lagungarri izango dira. Heldu tinko motxila horri eta ez galdu esperientzia guzti hori. Eta orain, gozatu eta ospatu. Ez daukat zertan esan, ze badakit egingo duzuela. Eta amaitzeko gauza bat besterik ez, garrantzitsuena. Asko maite zaituegu. No. Yo, por último, la verdad es que no me atrevería a deciros qué tenéis que hacer con vuestra vida, ni ni cómo tenéis que ir por este mundo, pero no quiero dejar pasar la oportunidad de deciros que sí, que hoy es un momento de celebración, acabáis de terminar los exámenes que os sacan de aquí, ¿verdad? Pero que tenéis que disfrutar no solamente hoy, sino todos los días, que no dejéis pasar ni una, hombre, tampoco a las 6 de la mañana todos los días, que tampoco... Pero sí conseguís, de alguna manera, disfrutar de lo que hayáis decidido hacer a partir de ahora, estudiar ese grado, aquel otro, uno superior, uno medio, lo que sea, una formación. Si conseguís disfrutar, vais a ser muy felices, porque se trata de eso, de ser felices en lo que hagáis. Eso es lo que más va a ayudar, sin duda, y a los aitas y a las amas más todavía, porque niños bien y niñas bien, aitas bien, ¿verdad? Esa era una frase que nos ha acompañado durante todo este tiempo, aunque ya, pues fíjate qué talluditos están. No quería, lo hemos comentado antes también, olvidar a no solo, bueno, pues, los que han acompañado a nuestros hijos en los autobuses, sino también a los que les han acompañado durante la comida, los que les han cuidado también en esos momentos de ocio, a todos los que os han rodeado también yo creo que es obligado darle las gracias, ¿no? Así que, bueno, mientras paséis el tiempo de espera y hasta el próximo día 13, que creo que es cuando salen las notas de selectividad en esa primera convocatoria, disfrutar y celebrar el paso por esta ikastola Begoñazpi. Eskerrik asko. Agurraren ikur nagusia diploma da. Alkarregaz egindako ibilbidearen ikur. Baina bide hau taldekidez inguratuta egin dozue. Hau dala eta, ikaskideen oroitzapena betiko izan dagizuen ikasturte honetako horla be jasoko dozue. El símbolo principal de esta celebración es el diploma, símbolo del camino recorrido. Pero este camino lo habéis recorrido también junto a otros compañeros. Por ello, para que preservéis para siempre el recuerdo de todos ellos, se os entrega la orla de este curso académico. Honek banatzeko, hemen doguz, hará la entrega de los mismos, Nerea Begoña anderea, Elizbarrutiko ikastetxetako zuzendaria, directora de Centros Diocesanos. Aurrera, Nerea. Bueno, hemendik daukazu, bestela. Bai, lasai. Merkat Bernaola jauna, Begoñazpi ikastolako zuzendaria, director de Begoñazpi ikastola. Zuhaitz Bilbao jauna, Artxandape ikastolako zuzendaria, director de Artxandape ikastola. Iñigo Vallejo jauna, Begoñazpi ikastolako guraso alkarteko kidea, miembro de la Asociación de Padres y Madres de la Ikastola. Itziar Hernández anderea, Artxandape ikastolako guraso alkarteko kidea, miembro de la Asociación de Padres y Madres de Artxandape ikastola. Eta Leire Valenciano anderea, zuen ibilbidean izandako irakasleen izenean. Ikurren banaketaz hasiko gara. Horretarako, zuen izena entzutean, hurbildu zaiteze mesedez eskumako aldetik eta behin hartu beharrekoak hartuta, lekura itzuli beste aldetik mesedez. Hemendik igoko zarie eta hortik jeitsi. Bai? Venga. Horla be bai, zuek be bai. Hasiko gara. Maitane Almenara. Izaro Álvaro. Naroa Arce. Izaro Ayesta. Joane Azkarraga. Iria Bartolomé. Amaya Castillo. Raúl Delgado. Enara Dansford. Oiane Estebanez. Iria Ferreira. Eneko Gómez. Asier González. Maitane González. Eneko Gracia. Leire Hurtado. Alexia López. Nekane Martín. Kerman Medeiros. Izaro Pérez. Leire Pineda. Patricia Quintas. Naya Romero. Mikel Sánchez. Ibai Sánchez. Josu Santisteban. Paula Solana. Egoitz Tabuenka. Haizea Vázquez. Aimar Zúñiga. Ander Angulo. Ibon Arias. Naya Ausín. Ander Azofra. Unas Bajo. Iván Calleja. Javier Carrón. Ane Castellanos. Maider de la Pinta. Ugatz del Barrio. June Dosuna. Alaia Fernández. Erlantz Fernández. Beñat Gandiaga. Ainara Gangoiti. Urtzi García. Alain González. Aitor Hernandorena. Markel Ispizua. Naroa Martín. Asier Mediavilla. Usue Melliz. Urko Miguel. Eneko Ramos. Ander Rial. Joane Rodríguez. Iñaki Romero. Irune Solís. Olatz Urkidi. Markel Zuazola. Leire Abad. June Alda. Ane Arana. Xavier Aristondo. Lola Arrabal. Eider Bueno. Martín Campillo. Estisen Castellanos. Irati Coloma. Olatz de la Piedra. Ekain Eskurza. Aitana García. Irene González. Itziar Guarrotzena. Lander Herrera. Iñigo Isusi. Haizea Jarauta. Julene Jauregibeitia. Arai Laiseka. Maialen Lozano. Aner Martín. Leila Martínez. Beñat Matarranz. Lara Melero. Lier Menika. Olatz Moreira. Maitane Oña. Aarón Ríos. Adrián Santa Marta. Nerea Santana. Irene Santidrián. Goizane Santín. Daniel Termenón. Aisea Valdivieso. Martina Vélez de Mendizábal. Mikel Aguinaga. Usue Alaez. Jon Aldazábal. Leire Alonso. Jon Artetxe. Joanes Artiagoitia. Ganitz Bernaola. Markel Bilbao. Aintzane Bonatzea. Naia García. Ander Ginés. Naia González. Iker Nils González. Iñigo Guillén. Usue Hernández. Eneko Hernando. Hugo Herrera. Eneko Ibáñez. Irune Leiva. Endika López. Unas Losada. Marta Muñoz. Izaro Ojanguren. Joane Prieto. Iraia Rodríguez. Ane Saiz. Markel Santiago. Amaia Sanz. Aitana Tomé. Iñigo Trigueros. Jon Undabeitia. Unas Vizcaíno. Eta hori Xabier Zabaleta. Ia isilik mesedez. Eskerrik asko, Endika. Gure herriak berezkoa izan dauan balore bat ahalegina izan da, eta beragaz lotuta ondo egindako lana. Ikastolak balore hau gazteen artean errotua egon daiten ahalegina egiten dau. Zuon artean ikasle batzuk ahalegina, gogoa, pazientzia eta interesa agertzearen ondorioz emaitza bikainak lortu dabez. Legezkoa da ikasle honek aintzat hartzea. Un valor propio de nuestro pueblo es el esfuerzo y, junto a él, el trabajo bien hecho. La Ikastola se esfuerza en conseguir que los jóvenes tengan bien interiorizado este valor. Entre vosotros y vosotras, algunos habéis destacado por vuestro esfuerzo, interés, motivación y paciencia. Y esto se ha traducido en unos fabulosos resultados. Es justo reconocerlo y hacerlo público. Aurten, esan beharra dago, aipamen bereziez gain eta ohorezko matrikulez gain, beste hainbat ikasleren bataz bestekoa 9tik gorakoa izan dala. Este año cabe destacar que, además de las menciones especiales y matrículas de honor, hay un número elevado de alumnos que ha conseguido una media superior a 9. Txalo bero bat hurrengo ikasleentzat. Ez dodaz esan ikasleak oraindik. Un fuerte aplauso para Naroa Arce, Leire Pineda, Mikel Sánchez, Naia Ausín, ez itxaron jesarri mesedez, Ane Castellanos, Martín Campillo, Olatz de la Piedra, Irene González, Nerea Santana, Jon Aldazabal, Jon Artetxe eta Iker Nils González. Txalo bero bat eurentzat. Eta orain bai, 9:30tik gorako bataz bestekoagaz, aipamen bereziak eta ohorezko matrikulak. Batxilergoko aipamen bereziak banatzeko Iñigo Vallejo eta Itziar Hernández daukaguz hemen. Ahora sí, con una media superior a 9,5, las menciones especiales y matrículas de honor. Para entregar las menciones especiales se encuentran Iñigo Vallejo e Itziar Hernández. Igo zaiteze mesedez, aipamen bereziak, Olatz Urkidi, Eider Bueno, Irene Santidrian, Ganitz Bernaola eta Hori Xabier Zabaleta. Egingo deutsegu argazki bat jaitsi aurretik, txalo bero bat. Eta orain bai, ohorezko matrikulak. Ohorezko matrikulak banatzeko, para entregar las matrículas de honor, Merkat Bernaola eta Zuhaitz Bilbao. Hurbildu zaiteze mesedez ohorezko matrikulak, Raúl Delgado. Patricia Quintas. Ainara Gangoiti. Uxue Melli. Lola Arrabal eta Haizea Jarauta. Itxaron, nik esan arte itxaron, bale? Txalo bero bat eurentzat. Agur eguna heldu egin da, hemen guztiok min bera. Gure ikastolan hazita hezi hartu zenduen aukera. Kemen ta lana ikusi dugu, ez dala izan galera. Txukuna beti hizkera, emoitzetan gauza bera, bikaina zuen jarrera. Aipatu nahi dut gaurko honetan, zein dan gure eskaera. Gero ere bai, orain bezala, ekin horrela aurrera, ekin horrela aurrera. Zorionak. Dime y lo olvido, enséñame y lo recuerdo, involúcrame y lo aprendo. Obtener resultados educativos, tal y como establece la visión de la ikastola, supone que además de trabajar la parte académica, se deba trabajar el ámbito de los valores. Bidezko merkataritza eta deituak proiektuetan parte hartu ahal izan dozue. Proiektu honetan, hainbat pertsonari lagunduz, pertsona izaten be ikasi dozue. Hori batez be. Jesuseri buruz urteetan zehar hainbeste berba egin ondoren, berak bultzatutako baloreak garatu ahal izan dozuez. Badago, arlo horretan, ikastolatik kanpo be nabarmendu danik. Todos y todas habéis hecho a través de estos proyectos un esfuerzo por cambiar un poquito el mundo, pero hay quienes han destacado en esa labor, también fuera de la ikastola. Hori dala eta, sari solidarioa eskuratuko dabe. Berau, Nerea Begoñak emongo deutse. Igo daitezala mesedez, Usue Melliz eta Iria Ferreira. Zirikina eta deituak urte bitako jarduna, esperientzia bezala nahiko samur ta biguna. Gizartea gaixo dago, hor dago gaixotasuna. Gazte batentzat liteke zama gogor ta astuna. Pertsona askoren bizitza normalean bada iluna, zuek emon deutsazue irrien argitasuna. Gaurkoan heldu egin da lana eskertzeko eguna, zoriondu beharra dago emondako maitasuna. Txalo bero bat. Zuetariko askok ibilbidearen zati handi bat Artxandape ikastolan egin dozue. Honen izenean bere zuzendariak, Zuhaitz Bilbauk, hitz batzuk esan nahi deutsuez. Muchos de vosotros habéis hecho gran parte de este recorrido en Artxandape ikastola y por ello su director, Zuhaitz Bilbao, quiere deciros unas palabras. Zuhaitz. Arratsalde on danori. Asko pozten nau agur honetan parte hartzeak. Izan ere, aurpegi ezagun asko ikusi ditut eta horrek ere, poztu egiten nau, ezta? Ezer berririk ez dut esango, etapa baten amaieran gaudela. Eta honekin batera, zuen bizitzako zati oso garrantzitsu batean zaudetela. Urte asko eman dituzue erronka desberdinei aurre egiten, bai bakarka eta bai taldeka. Ezagutza akademikoak ez ezik, errespetua, elkartasuna, ahalegina, iraunkortasuna, horrela, bezalako funtsezko balioak ere garatu dituzue. Batzuk, hasiera batetik egon zarete ikastola honetan, eta beste batzuk, gehitu egin zarete. Baina gauza bat, argi daukat. Artxandapek eta Begoñazpik ozen esan dezakegu, beti zuen onura eta ongizaterako gogor aritu garela. Txikitatik zaindu zaintuztegu, lehen esan duten moduan, eta gure nortasunaren bitartez hezkuntza kalitate hoberena eskaini nahi izan dizuegu. Gaur ez dugu ospatzen soilik zuen lorpen akademikoak, orain esan dudan modua. Baita bihurtu zareten pertsonak ere bai. Ziur nago bakoitzak etorkizun distiratsua duela aurrean. Eta gauza handiak egingo dituzuela. Izan beti jakinmina. Jarraitu amets handiak izaten. Eta batez ere, mantendu bihotza eta burua beti esperientzia eta ikaskuntza berrietara irekita. Lehen esan duzuen moduan, ezta? Batzuk enjoy izango duzue, da, horretan, dihardu asuntuak. Gure kasuan, Artxandapen, D B H-en amaiera eduki genuenean, orain dela 2 urte, etapa bat amaitu zitzaigun. Eta bertan, esan nizuen, ezta? Aurrean, gogotsu ekinez gero, proposatutako helburuak lortuko zenituzketela. 2 urte pasatu dira, gure kasuan, eta hemen zaudete. Eta begira, ederto gainera. Orduan, hemen gaudela, beste urrats bat eman duzuela erakutsi diguzue. Orain bai, heldu da bakoitzak bere bidea egiteko momentua. Baina agur esan aurretik, bai guraso, zein bi ikastoletan lan egiten dugun pertsonen izenean, esan dezaket zuetaz oso oso harro gaudela. Así que, beste barik, ez naiz gehiago luzatuko, zorionak danori eta aurrera. Eta orain, ikastolaren izenean, bere zuzendaria, Merkat Bernaolak, agur esan nahi deutsue. Merkat Bernaola, director de Begoñazpi, os quiere dedicar una pequeña despedida. Bai. Arrasti on guztioi, irakasle, ikasle, familia, ondo etorriak guztiok. Gaurko ekitaldiaren izena agurra da. Zuon bizitzan bizi izandako garai baten amaiera. Beraz, agurra. Orain arte ezagutu duzuen errealitatea aldatzera doa, erabat. Eta amaiera honek hasiera berri bat suposatzen dau. Amaierak hasiera berri bat suposatzen dau. Hoy celebramos el agurra. Parece raro que mi relato empiece por el final, por el agurra, pero todos los finales, como lo es este, son también un comienzo. Pasa que a veces es verdad que no nos damos cuenta. Amaitzen duzuen garai hau, metafora modura erabilita, itsasontziz egindako bidai baten antzeko izan dala esan daikegu. Zuok, zuon itsasontziko kapitainak izan zarie, eta itsaso zabalean aritu izan zarie. Itsaso zabal hori ikastolea izan da. Como capitanes de vuestro barco, la aventura que habéis vivido en la ikastola ha tenido días de mar en calma, días de tormenta. Los días en calma son fáciles de gobernar. En días de tormenta suele ser difícil navegar. Y por eso vuestra familia y la ikastola han pretendido hacer de brújula. Hemos intentado marcar el norte, cuando no era fácil divisarlo. Han existido días donde el viento no soplaba y el barco no se movía. Qué angustia no poder llegar a la costa y atracar en el puerto. Hemos querido ser la gasolina que a falta de viento os ayudara a llegar a buen puerto. Algunos sois unos artistas con las velas y siempre habéis encontrado viento a favor. Y otros habéis necesitado un poco de gasolina, un poco de apoyo, un poco de consejo. Lo importante Es que siempre hay viento alrededor, siempre gira el viento y lo que tenemos que hacer es encontrarlo. Hauxe da nire lehenengo mezua zuontzat. Zuon inguruan mugitzen dan haizea bilatu. Lehenik eta behin zuon barruan, familian, lagunen artean, haize hori aurkitu eta erabili portu on batera heltzeko. Ikastolan egindako bide luze honetan, bai Artxandape ikastolan, baita Begoñazpin be, zuok ezarritako norabidea, zuok jarritako iparra eta ikastolak zuontzat nahi izan dugun norabidea, batzutan diferente izan da. A veces os hemos aconsejado rumbos que no deseabais. Os hemos pedido que modificarais el rumbo, que desplegaseis las velas a tope, ya que entendíamos que vuestras velas son suficientemente grandes y resistentes para hacer frente al reto, para adquirir una velocidad tal que os lleve al puerto. Y es verdad que a veces no os ha gustado. Hauxe da nire bigarren mezua. Maite eta apreziatzen deutzuen pertsonengandik egi gordinak jasotzea espero behar dozue. Eskatu behar dozue. Maitasunak konpromisu hori dauka. Nahiz eta momentuan desatsegina izan. Eta guk, bai familiak eta ikastolak, maite zaituegu. Orain itsaso zabal batera zoazie. Itsaso ez ezegun batera. Orain arteko mapak, iparrorratzak, belak eta bestelakoak txiki gelditu dira. Ikastolarako balio eben erronkak berriro ez. Berriro be itsaso zabalean, ekaitza mota diferenteak, itsasertze berriak, errealitate guztiz eta zuok beti lez, portu ziur baten bila aritu beharko zarie. Hauxe da hirugarren mezua. Tercer mensaje. Incluso en un mar embravecido, oscuro y profundo, si persistimos, si no abandonamos hasta el final, podemos llegar a buen puerto. Soñad con vuestro puerto ideal y luchad por conseguirlo hasta el final. Bide baten bukaera beste bide baten hasiera da. Eta bihar bide berria hasten da. Hemos llegado al final. Dicen que para ir rápido lo mejor es ir solo, pero que para llegar lejos lo mejor es ir acompañado. Este viaje lo habéis hecho acompañados y es necesario agradecer a quien nos ha acompañado durante toda esta vida, Aitatxu y Amatxu. Aita, ama, os queremos agradecer la confianza puesta en la ikastola. Hemos intentado aportar valor añadido en todo lo que hemos hecho durante este tiempo. Estoy seguro de que no hemos hecho todo bien, pero os puedo asegurar que el compromiso que sentimos día a día por ellos y por ellas ha sido enorme. Espero hayamos cumplido vuestras expectativas. Neskak, mutilak, eurek zuon ondoan egon dira egun ederretan eta ekaitze egunetan be bai. Gaur eurak be, txalo bat merezi dabe. Txalo bat aitari eta amari. Y un último mensaje para Aita y Ama. Ánimo, que hay que seguir. Hay que seguir el camino. Irakasleok be, hor euki dozuez egunez egun. Beti ez deutzuez gauza atseginak esan, eh? Baina beti saiatu dira laguntzen. Txalo bat ere irakasleontzat. Irakasleok, nik egunez egun ikusten zaituet. Goizeko briefingean hasten garenean, arrastiko 4:30 arte jota fuego. 2 urteko gelatik batxiller bigarren mailara arte. Eta adierazten duzuen konpromisoa itzela da. Zaindu eta elikatu konpromisoaren balorea, gure ikasleen onurako baita. Y hoy queremos hacer un pequeño homenaje, un pequeño inciso. Gaurkoan esker berezi bat egin nahi dugu. Guraso barik ikastolarik ez dago. Eta belaunaldi honetan, guraso guztion izenean, eta ikastolako guraso guztion izenean, urte askotan zehar pertsona bat aritu izan da, Jotasu ikastolaren alde. Hoy queremos reconocer a Íñigo Vallejo, que durante muchos años. Creo que es una buena muestra de lo que son las familias de Ikastola. Durante muchos años, presidente de Guraso Elkartea, trabajando de manera altruista, metiendo muchas horas por el bien de ellos y de ellas y de poder acompañar a la Ikastola en este paso. Queremos hacerle un regalo, un pequeño homenaje en nombre de toda la Ikastola. Zabaldu, zabaldu. Sabemos que le gusta un poquito el Atleti, solo un poquito, ¿eh? Bueno, nik amaitzera noa, neska mutilak amaitu da. Baina zuok ikastolan betirako geratuko zarie gugaz. Hemen dago 2006 Aritza, Aritz nagusitik sortua eta orain zurok luntxean goian landatuko dozuena. Beti gogoratuko zaituegu ze Aritza gugaz egongo da. Bale? Betirako gelditzen da. Eta mezu hau azkenik zuontzat. Ondo izan bizitzan, ondo izan. Ikasleen agurra izanik, zuok zarie gaur protagonista nagusiak. Bide bat amaitu dozue, gugaz egindako bide bat. Zuona da hitza. Siendo hoy el acto de despedida de los alumnos y las alumnas, sois vosotros, lógicamente, los principales protagonistas. Hemos llegado al final de un camino que hemos recorrido juntos. Vuestra es la última palabra de este acto. Igo daitezela mesedez zuen izenean, ordezkarietariko bi irakurtzeko prest dagozanak. Bi baino gehiago ikusten dudanagaitik, bale? Altueraren arabera. Bueno, lehenengo arrasti on, ikaskide, irakasle, senide eta lagun maitiak. Gaur gure bizitzan oso une berezia ospatzeko bildu gara, gure batxilergo bigarren mailako agurra. Ohore handia da guretzat zuengana zuzentzea egun esanguratsu honetan. Queridos compañeros, profesores, familiares y amigos, hoy nos encontramos reunidos para celebrar un momento muy especial en nuestras vidas, nuestra graduación de segundo de bachillerato. Es un honor para nosotros dirigirnos a todos ustedes en este día tan significativo. Muchos de vosotros ya nos conoceréis, otros igual no. Nosotros somos los delegados de segundo de bachillerato de este año, elegidos por pura democracia en nombre de cada clase. Iria Ferreira, Ainara Gangoiti, Hugo Herrera y Eider Bueno. Azken urteotan, erronkaz, sakrifizioz eta une ahaztezinez betetako bidea egin dugu, denok batera. Bide honetan hainbat momentu bizi izan duguz, onak zein txarrak. Hemos compartido momentos inolvidables todos juntos, una pandemia, dos guerras a nivel mundial, y ya no solo el tiempo externo, sino todos los momentos que hemos vivido juntos, tanto buenos como malos. Legoñazpi, carnavales y los bailes disfrazados en el polideportivo, las fiestas de la Ikastola, expo vacaciones en sexto de primaria, las discotecas en el patio verde los viernes, los partidos de fútbol, los bailes cuando traíamos altavoces de casa, la guerra de bailes que hicimos en sexto de primaria disfrazados. Ezin ahaztu Lehen hezkuntzako txangoak Lurrazkara, Barratzera, Arantzara, Zuhatzara eta Berriera. DBH-koak Oriora eta Sukarrietara. Hirugarren eta laugarren mailan, pues, COVID gaitik ez genduzen izan. Aipatu barik itzi ezin dugu aipatu barik itzi, Txikiparkeko arratsaldeak albo batera itziz krikinogaz genduzan lehiakortasun itzelak. Bestalde, aipatu beharko dugu, DBH laugarren mailan zientziakoek egindako Legoinazpiko lana, non aretoko instalazio bikainei esker proiektu bi guztiz busti ziren. Ikastolan daroaguzan 15-16 urte honek atzean itziz eta gure bideak banatzen dira. Beste batzuk urte batzuk gitxiago daroa hemen. Gure bidera elkartu dira be bai. Begoñazpi ikastolan hazi eta hezi gara, eta orain gure bizitzari jarraipena emotea da hurrengo pausua. Hoy echamos la vista atrás con nuestro orgullo por todo lo logrado, pero miramos hacia adelante por todo lo que nos queda, porque aunque aquí se separen nuestros caminos, siempre nos unirá Begoñazpi ikastola. Inflexio puntu honetan garrantzitsua da gogoratzea arrakasta ez dela bakarrik lorpen akademikoen arabera neurtzen, baizik eta bihurtu garen pertsonen arabera ere. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko moldatu eta prestatu gaituzen ezaguntzak, trebetasunak eta esperientzia elkartu doguz. Asimismo, no todo el mérito ha sido nuestro. El profesorado y el entorno familiar en el que nos hemos crecido en Begoñazpi han ayudado a que los niños y niñas que nos encontramos en Begoñazpi desde el curso 2008-2009 se conviertan en los adultos y casi adultos que somos ahora. Beraz, andereño eta maisu ezberdinak gogoratu nahiko gendukez. Bego eta Estizen, Aitziber eta Oiane, Irantzu eta Lasne 2 urtegaz, Otzana, Mireia Ana eta Esti 3, 4 eta 5 urtegaz, Bego Larrucea, Mari Bego, Joli eta Sergio lehen hezkuntzako 1 eta 2. mailan, Idoia, Peio, Julen, eta Nerea Zugadiz 3 eta 4. mailan, Maren 4. mailan, Katrin DBH-ko lehenengo mailan, Laida, Naiara eta Haize, lehenengo mailan Josurekin, Miren eta Maite 2. mailan, Jokin, Juanjo, Esti eta Leire Gorostidi DBH 3. mailan, Markel Lopategi, Juanjo, Eti, Esti eta Saroa 4. mailan, Eider Maialen Saroa Garbiñe lehenengo batzin, eta orain eduki duguzanak Julen Nerea Garbiñe eta Anabel 2. mailan. Aipamen berezia musikako Naroa ahaztezinari eta bere txilurako klaseei, Karmeleri eta erlijioko klaseei, Arantxa Barrenetxeari eta musikako klase beldurgarriei, Anuskari eta gitarrako klaseei, sarri-sarri abestia geure ereserki bihurtuta, eta Juanjori, noski. Zuri esker askok nor eta nork arteko desberdintasuna ulertzeko abilezia lortu gendun. Beste ikasle batzuen kasuan, ez da zu ez zara gai izan. A medida que nos despedimos de esta etapa de nuestras vidas, queremos recordaros que el camino no será siempre fácil. Pero esperemos que cada uno de nosotros tenga fuerzas, determinación y capacidad para superar cualquier obstáculo que se ponga en el camino. Si todos hemos conseguido llegar hasta aquí juntos, hasta segundo de bachillerato, sanos y salvos, somos capaces para cualquier cosa. En otras palabras, si hemos podido soportar 2 horas seguidas de Emilio el lunes a primera, somos capaces de cualquier cosa, ¿no? Y bueno, anteriormente ya se ha dicho, pero como bien diría Miriam, enjoy. Ikastola ikasketa fasea izan da, eta orain ikasitakoagaz mundu errealari aurre egiteko txanda heldu jaku. Bueno, hau euskeraz tokatzea, osea, hau euskeraz esatea tokatzen jata, baina, bueno, para hacer un buen uso de la sintaxis trabada, quería mencionar a Bea, que gracias a ella hemos podido recortar el temario de selectividad de gazte todo lo posible, y bueno, pues ha sido un placer, no? Gero, matematikan integratzen ikasi dugu, funtzioak irudikatzen, limiteak eta deribatuak kalkulatzen, baina ez diren azaltzeko abiadurak gorakortasun tarte infinitua izan dau kurtsoan zehar. Zientzia sozialetan, aldiz, Iratigaz, lehen 3 hilabetean Gauss eta inuazioak ikasten asintota horizontal bategaz aurkitu ginen. Bi ariketa horiek bakarrik ikastean, teoriagaz aurrera jarraitu behar eta ezin. Hainbeste ingeleseko klase eta Mirenen azalpenen ondoren esan daiket Miranek selektibitateko zuzentzaileei botatako bronka bezalakorik ez dodala inoiz jaso nire bizitza osoan. Selektibitateko azterketa ebatzien erodetan zure idazkera besterik ez da nabaritzen, urdinez noski. Testuaren laburpena eta berri idazketak egin ez badoguz ere, Garbiñegaz, esamesak, berriketak, zurrumurruak, izkimiziak ez ebazan inor galtzen, ez da Garbiñe sinonimoak. Eta lasai egon zaitezke gure idazlanetako hitzak zeure outfitak bezalakoak dirala, ez dira inoiz errepikatzen. Eider Aznarri dagokionez, baieztatu daiket gabarra egunean bere ikasleak ikastolara joanarazteko gai izan zan irakasle bakarra izan zala. Danak beldurtuta. Bestalde, Anabela egaz ikasi dugu foruak ohitura lege bihurtuta, Jel hizkiak, jaungoikoa eta lagi izarra, Karlisten leloa, jaungoikoa, aberria foruak eta erregea, eta udako leloa, jaiak, bidaiak, lagunak eta gaupasak. Ez que falta ez erdia. Espera, que el blanco es el mío. Barkatu, ha habido un fallo técnico. Que no. Vale. Hala ere, Anabel, geuk ere bizi izan doguz ekimen momentuak. Nola ahaztu LMH seigarren mailan egindako greba, zelai errean eta lasai ibiltzeko eskubidea aldarrikatu genduanean, kurtsoko futbolarien ondorioz geure buruak arriskuan ikustean. Hau ere bai, lan eta bizi baldintzen hobekuntzaren aldarrikapen argia izan da. Izan zan, barkatu. Julen, nahiz eta ni zientzia sozialetakoa izan, hemengo danok dakigu biokimika ikasteko dituzun gogoak itzelak direla. Hala ere, zu lasaitzeagatik, esan daiket zure klaseak bat baino gehiago gustoko dituela eta biokimikariren bat agertu ahal dala. Hala ere, ez biologiagaitik sortu duzun, barkatu. Hala ere, biologiagaitik sortu duzun guraria ez da zure PowerPoint eta irudi ulertezinei esker izan, baizik eta zuri esker izan da. Itziar, ekonomoko irakaslea, zure klaseetan adi egotea ez da inoiz erraza izan. Halan dabe, ikastolako biltegian errotulki baten kostuak kalkulatzeko gai gara oraintxe bertan. Eta zuek, zientziatakoek, berdina esan daikezue. Eta bueno, Ainhoa, zuri esker emon zuri eskerrak besterik ez dozue, ez du, ez daikegu emon, Begoñazpitik ateratzeko aukera emateagatik txangoak antolatzean. Eskerrik asko. Bueno, después de estudiar las leyes de Newton, Faraday, Einstein y Kepler, solo espero un verano libre de normas, conservando la energía hasta la noche. Y cómo no mencionar las clases de física, que tras una clase de chapa, las clases siguientes de ariketas eran una gozada. Seamos realistas, en vez de estudiar para los exámenes de filosofía, todos esperábamos con ansias el Twitter de Emilio, para ver si publicaba algún tuit con pistas sobre el examen. Aunque nadie entienda tu sistema matemático ultracifrado de caritas verdes, naranjas, amarillas y rojas, sí, Emilio, te damos la razón. Ese sí que es un sistema completamente objetivo. Eso sí, debemos recordar aquella batalla entre Joserra y Emilio, donde Joserra salió como vencedor para un tribunal muy justo, el filósofo onubense. Aún así, todos en nuestros corazones sabemos que Emilio fue el claro ganador. Aunque, tranquilo, Joserra, que tus consejos de amor quedarán para siempre en nuestras cabezas. Nerea, ay. Nerea nos repetía que en selectividad no descartáramos autores, pero seamos sinceros, ¿alguno o alguna ha hecho el examen de lengua sin descartar a Machado? Aunque viéndolo con perspectiva, después de haber hecho sele, nos habría quedado un puturru que te fue meterlo en el examen para hacerle la pelota al corrector. Joaquín, después de inventar los cambios de plano y trampear en las vistas de los exámenes que nos ponías, creo que ninguno de clase ha sentido mayor alivio en la vida que tener las piezas verificadas con el rotulador rojo. Cualquiera que tuviera el punto de verificado en las vistas era un verdadero dios en Marrasketa. Este año, con Irene, hemos dado termodinámica, equilibrio químico, reacciones de ácido-base Y nosotros nos seguimos confundiendo con las Valencias a la hora de formular los compuestos. Ospakizun egun honetan eskerrak emon gura deutsueguz gure alboan egon zarien guztioi. Gu babesten, inspiratzen eta gure buruaren bertsiorik onena izateko motibau gaituzuenoi. Gure ikasleei, irakasleei dedikazio eta konpromisoagaitik, gure familiei baldintzarik gabeko maitasunagaitik eta gure lagunei adiskidetasunagaitik eta laguntasunagaitik. Urtero izan dugu klaseko azkenengo eguna, eta uda igaro eta barriro ikusiko ginalakoan. Baina oraingoan benetako agurra da. Gehienak ez garelako ikusiko hurrengo ikasturtean. Muchísimas gracias a todos, tanto profesores como compañeros, amas y aitas, por hacer este viaje por nuestra niñez y adolescencia más ameno. En nombre de todos, muchas gracias a Begoñazpi Ikastola por todo lo ofrecido, por convertirse en nuestro segundo hogar y gracias a este maravilloso curso por haberse convertido en nuestra segunda familia. Hasta ahora siempre esperábamos ansiosos la llegada del último día del curso, porque tras un largo y merecido descanso de verano, sabíamos que nos veríamos en septiembre. Pero este septiembre muchos de nosotros no nos volveremos a ver, y es por eso que despedimos este curso con un sabor agridulce, recordando los buenos momentos, pero sabiendo que los echaremos de menos. Y acabando este curso como lo que hemos sido, somos y siempre seremos el mejor curso que ha pisado esta ikastola. Eskerrik asko guztiagaitik. Ez nireak ez eroan, eh? Nire txuleta. Eskerrik asko. Agurraren solasaldirako unea jatorku orain. Giro lasai baten jarraitzeko momentua da. Goiko eraikinean edukiko dugu aukera zeozer hartzeko, solasean egoteko eta argazkiak ataratzeko. Apurka-apurka gorantza joango gara, goian zagozienok hango atetik urten eta besteok hametik errezago behar bada eta goiko eraikinera joango gara. Llega el momento de concluir este acto. En los jardines de arriba tenemos preparado un lunch y ahí tendremos oportunidad de charlar, sacar fotografías de recuerdo. Vamos a ir subiendo poco a poco, los que estáis arriba podéis salir por aquella puerta de aquí, los demás por aquí. Begoñazpi ikastolaren izenean, ondo izan eta betira arte. Ikastola zuon etxea izango da beti.